Estatutua ez da erabat bete eta ezin izan ditugu autogobernuaren ahalmen guztiak garatu. Euskal autogobernua eguneratu eta egokitu beharrean gaude. Autogobernuaren berezitasuna errespetatu behar da. Itunaren espiritua berreskuratu eta benetako aldebikotasuneko sistema bat ezarri, adostutakoa beteko dela bermatu dadin. 7 urrats proposatzen ditugu etorkizun politiko berrirako. Erakunde akordioa legebiltzarrean, akordio horrek lege eta demokrazia printzipioak errespetatuko ditu, anitza izango da, ezberdinen artekoa. Akordio honek autogobernuaren baliabideak indartuko ditu eta Euskadik Europan duen jokalekua areagotu. Herritarrek berretsi egingo dute erakunde akordio hori. Estatutuari edo estatuari itun politiko berri bat proposatuko zaio. Itun horrek gure nazio izaera aitortuko du eta aldebikotasun sistema ezarriko du harremanetarako. Eta herritarrek ituna berretsiko dute. Hartutako erabakiak errespetatuak izango dira. Gure eskubide historikoetan oinarritutako autogobernua babestu nahi dugu. Adostasunaren bidez aurrera egitea da gure helburua.